Ikusentzuleo kongi etorri zemuzate hemen geha, Tasio Zuduperen kanalean beste behin. Silson partidatxoa, borrokarik zailenak, gaur kontan, kolisio moduko baten nago. Nik uste jokuko zailenetakoa izan behar dula, ze bestela esperantza galdukoet joku pasatzekoa, kostatzen izaiten ekin hontan. Eta hortzen joan, aspaldin jokatu gabe, eta pentsa bet, gaurko zuzenekon Silsonekin jarraituko dugu, beste partidatxo bat iteko. Ibai ozen azken itzulpena, Winsweb pendiente duket, baina hortako aurrena jolo Silson bukatu nahi nuen. Hemen geha zuzenean, martxan dago asuntua, hemen txata ikusteko. Eta hoxe, adiskideok. Gaurkon saio galanta deula, saio zaila. Kaixo jargi, ongi etorri, zemuz geha hemen irez mobilen txata jartzen. Txata, ondo entzute jazue. Silson azkenen bai. Bai, jargi esan dizute zeanen milela. Epa, inde guaine. Eske, hemen volantia mandua dan hemen trastez beteta auketeta. Ibai ozen jokua Winsweb jokatzeko asmo auketela, baina pentsero bet, nahi hauetela aurrena Silson bukau, gaurko partidatxo hontan ja, hasita bukau. Ez? Eta benga, kolisio oso zail baten nago. Eta ia zerutza izuen. Ez da, berreita amairu ordu gola honezkeo, jaulontu biteko rekorrak gaindituko ditut. Rekorrak denboak gehiena pasatzen. Euskorrena izaten. Joko bukau. Ez da. Nik benetan joko honekin aspaldiko partez duda indet ia bukatzeko kapaza izango nahi zen. Pentsatzet euskorkeriz bukatuko etela, baina oantxe bertan nahon lekuan, ez dakit zen baden boani joan ataskauta, baina ordu pila bat, Eta hoia aldapa gora iten nahi zein momentu batzutan, Aldapa gora, adiskideok. Eta ea kutxoko izuetez, ze kolisio zaila dan, flipo bengo zue. Nik sinistet kapazan zea laskarri asko jargi. Aher zeritza izuen kolisio koskorra hau. Ez da txantxetakoa. Gaizki hasi naiz, desentren hautan hau. Ena goituta perspektiba hontan jokatzen. Asko zurruti dukitza telebista eta lehenengo garbitu dugu, ez da broma kolisio hau. Jende pila bat batea. Ni hemen nire kritikatu izan den jokuntako mekanika diagonalana. Oso kritikatu izan da. Jendia traketxa dalako nik uste. Zenei asko guztia zait eta beste blaso jozti jaiek, ulertzeianak denboakin, nik ez dut aldatzen ze danak, nik dakitela danak mekanika hau aldatu iteu, Nahi diagonalan asuntoa asko gustatzen, asko, Oso basikoa. Jende gehienak esateu errezagoa dela bestea, baina nire agontoa gitu nahiz da guztu bitezet. Ulertuko ezin bezala, ez diot txata ikaso ekingo partida bat eta bestean artean. Zerri parasito hori. Nahiko txukun hasi naiz, Eske, ez edizot, burruk hau, zemat aldiz inote telezkeo. Zerri Bale, hauek. Euskat peligrosu dira, baina egin jakin da nola atakatzen zen besteako. Esango zu, hostia, Tasio eharki dabil, hain ataskauta dauteko leku hontan da emeste kostatzeko. Bai, txukun nabil, baina egia da kriston saiak erapilein ditutela, buruz dakit ze hau. Kontuz... Hau, seitun garbituko dago.
Kontuz... Vale. Sendatze txo bat. Eta jarra ezagun, lasai. Lehenengo bueltan bukaeran gaude. Azkenengo aurkari... Bueno, gero esplikatuko izan. Kontzentro egonez. Hemen dator lehenengo bueltako bukaerako bosa. Eta gero bukaeran holako bidea ja. Bale, honi, piskat hartu inbertzaio. Eta. Jos. Ash. Vale, con todos. Sendatzen monez. Diamantitera. Con todos. Hostia. Trakeste nahi zot. Vale, lehenengo buelta indau, Hau patazio. Kontu zibili erra dao. Los bombitas, etorri dira. Hostia, zeu gertatu zaitor, sendatzen hasi naiz da. Joi nahueo. Apen dios, Larri, oso larritazio. Kaka. Bueno, bigarren bueltan hasiera atrakestu zait. Ea zer dioen txatak. Lehenengo buelta zan da, bueno, nahiko txukon. Hau patazio, oso dinetu dagazu ziztada diagonala. Bai, hau pa norbait, ongietorri gaurko zuzenekoa. Zemuz geha, ze martxa edo estrelitziakin. Barkau txapa ematea, beti igual esate izut, baina gogotxo gode, estrelitzia jokatzeko. Eta bueno, beroketa bezala ez da gaizkion, lehenengo bueltako, bigarren buelta iritsi geha. Iritsiko nintzen honezkio lau bostaldiz azkenengo zehara. Lehenengo bueltan bukaeran ikusi duzu ez bost zeon. Bukaeran da berdina baina bi aldiz. Eta horre iritsiko nintzen lauzpagos bospasei aldiz, baina hor ja galduta ibiltzen naiz. Egon du naiz behitzen gameplay batzuk eta jendek nola iteun. Trukiloa dago, pixka tramposoa dana, hor goien iskin baten gehatzea kieto, eta horre ez iristen. Eta bitarten pozoia eta olako gauzak bota. Erremintak erabili, baina hori itea bizka dituz irutzeit, baina, bueno, eoz erriteko presna hau pasatzekotan, Baina, ingo du saiakera dola normal xamar, da, edo, igual saiatuko nahi zor jartzen, baina, hostia, oso inkontrolabelek dira, bik batea daudenen, Horre, alia unaiz lau bostaldiz, baina ezkiztiet zirkinekin. Ai. Nire leberlesa, zure estrelitziaren irrikitan. Kaixo, doble mauler? Ez dut ulertu zure mezua? Zer da leberlesa? Maila geistalea? Mailarik gabea? Maila eskazduna? Olako zozen? Bueno, ja behotu naiz, noin bijertxakin da, no? Parixen izan geoporretan hilargita biok, eta gaur bueltatu Eta egon du ginean, gamer taberna baten, YouTubeko Gamelo kanaleko argitalpenetan dukuzu ikusgai, horri genuen argazki sesioa, 10 argazki gogan itun. Eta, bueno, lehenengo aldiz probatu nuen PC Engine konsola, lehenengoen kuriosia da, eta han probatu nuen lehenengo aldiz. Ez dakit ze joku zan, argazki atera nion pantailei, baina ez genuen ikusten kartutxoa izena. Baina, bueno, uste PC Engine konsolak bi eratako darela. Nik hori bere garaian entzundare ez neuken, gaur egun retro youtuberrak eta holako zetatik ezautuet, eta hori nik uste bi darela kartutxoana eta CD-ana, PC Engine CD ere existitzea, han kartutxoana zen. Eta jokuneko kuriosoa zen, hilargetan itxatu bile ginen. Mando ere uste dut zean, da bat, konsola kurioso erituztean. Doble maulerrak ez dutegu izango PC Engineen bat etxen. Joko kam... Vale. Leberlesa joystickik gabeko agintea da. Ondo doble mauler. Txentxon, nire zer, gutxeko izuet, nire... Jesus, arkade estika.
Nire pixuki dena zan, eta ez zuen erabiltzen da nik erosin nion azkenen. Evercaden jokatzeko. Jak, baina, bueno, Playako eta ordenadoreako ere balio noski. De hecho, berez PlayStationena da. Bueno, PlayStationen logo auke eta PlayStationeko bateatakoa. Baina, bai PC, bai Evercade, funtzionatzeit. Katxarro, bikaina, asko gustatzen zait. Enen inoiz pentsauko, hainbeste gustoko izteanik arcade stick bat, nik enuken pentsauta holakoik erostea inoiz dala. Baina, probatu nun da asko gustatzen la uste. Asko, eta hori, karo, Evercadeen arcade jokutan da jokatzeko daun gauzik aproposena. Bale, zer diozue. A ber, joko kematxe aukerak dira, hor goian iskinen edutia eta errebintak erabiltzea. Arrazizu, hilargi. Estrelitziak ez dauka mugimendu analogikoa, zure leberlesa aproposa da. Ondo. Taberna guapo zeon, hemen itxeko ideia, trago bat hartu, eta bertan zeuden joku guztietan ibili altzinen, nahi adina eta mai jokuke bazeuden. Petzen jain bezalako frakasorik ez nire etxean. Zein ederra! Bai, taberna oso guapo zen, bai, hortzan asuntua zen, trago bat hartze zenula, eta 5 eurotik gorako konsumizio batekin, aukera zen euken, bertan euteko nahi aina denboa, nahi zen konsolatan jokatzen dola. Eta denetik zeon, NES, Super NES, Mega Drive, Master System, PC Engine, nungoaz, Nintendo 64, Neo Geo. Neo Geo bat zeon, hori pixkat entenitzen zuen antzat, zenin Neo Geo mundu neniz bate jarrila. Neo Geo X izeneko konsola bat zeon. Eta nik uste hori zea badala, ez? Berandu bate hauen olako revisio bat ez dela, ez? Baina berandu esan nahi dut, igual 20 urte berandugo, oain dela gutxi ateatako konsola moko badala, esango nuke. Ez zela Neo Geo garaiko bat. Ze hori Neo Geo AES eta ez dakize, idea, ez? Geo AES eta Neo Geo M ez dakize. Bueno, ez dakit, Neo Geo CD ere ontzan da, baina hortan nahi bili ginen. Gehiena burruka joku zeuden da ez gehala oso zalek, baina gero arkade txiki batzuk zeuden hola modernok, tipo, ez dakit, emulatzaileak izango zian, PlayStationak eba zeuden, noski, pilo bat. PlayStation 5 ere bat zeuden, baina toki txarren zeuden da, etzan nahi inor jokatzen. Bueno, hola, Parixen egun du ginala, Reset izeneko taberna baten. Oin sartu zeten antzat, Ibaios eta abar, eta atxalde ondan hoi, por zerto, Ibaios, Dole Mauler norbait, Ilargi. Eta hori, guaia zen, planteamendua politxa zen. Gero jende asko bat arago hartzen nahi zen, da konsolan ondon jarrita leku okupatzen, da jokau, Eta jende hori gorrotatu ingen, baina, bueno, gero egia da, partidila atzuk ingen itun, da, karo, hor tabernantzare, eta, bueno, Tetris batzuk, burruka batzuk, ez da gize, baina, aspartu ginen, zea jokau genuen baita Switchare bat zeon, jokau genuen Super Smash Bros, ez zegula bate gustatzen, ez hilarri geritaz nahi, baina ustu hoxe zeon libre eta hoxe jokau genuen. Holako, kontutxoak, adiskideak. Nola izenekoa Reset taberna Parixen. A ber, ze esatea zue, ostia, hemen asko itzin dezu, zein edera, Patxaldeon Ibaios. Hau zer da, Parix aurretik edo Parix ondoren? Hau zer? Zuzeneko hau, Parix ondoren, gaur itzulik Paristik. Jakinan gainen zeinan, ikusi zenun gure argitalpena YouTubeen. Ez gaur YouTube, gamelun YouTubeko kanalen igotzeitegu zeak, argitalpen horiek argazkekin daula eta emateu dala posteando a la nada, ezela. Eta ez dakit norbaitek ikusteiton. Ondoren, nola izenekoa, gau Reset taberna, asko gorrotatu genuen. Bai, asko gorrotatu genuen jendea, ez tokia, hori da. Nintendo 64 maian trago hartzen jolastu gabe, hori da gorrotatu genuen. Baina, normala, behi gorra unero dengoia, eta gu ginen, ni nola jarri nintzen sartu ginen, hilarri kontatuko izan nola jarri nintzen. Aurreko zuzeneko ikusi nuen YouTubeen, hortik aparte ez errez. Bale, ulertzen dut. Ze zuzeneko... Ze zuzeneko... Hau! Bale, aurreko zuzenekoan igual esan inun Parixak indoa zela. Bueno, men kontuk esan iteiteu. Ze esan behar nuen? Pixkate... bai, tabernan nola jarri nintzen to loko. Baina ez egin doa zen, jende pilatek esan ziren, Parixen kontuz karteristakin, da lapurretakin daula, eta orduan eraman genuen. Kartera,
nik neuken kartera bat poltsikon diru gutxikin daula, eta gero, bai ilargik eta bainik geneuken bakoitzak faja muko bat dola, ilargin amak oparitu ziguna, juna horretik viajea, daula, galtzan barrutik bezala eramateko, bueno, nahizun lekun, baina nik galtzan barrutik eramaten nola, fajila bat hor diruakin da, txartelakin da dana, eta gero, motxila, eta zea, eta dana ondo vigilauta bezala ez, ginda zen, Parisen gaude, eta, bueno, kontuz, da, lasai egin zen kalen, baina betire, kontuz gauzakin, da, jendek sartu bildurrati batez ere, eta taberna horta sartu ginean, to loko jarri nintzen, eta motxila aztu, eta haigenean hor bi pixu zeuzken goian behian, ez da gize, makina bat bestea, eta alako baten ni motxile gabe, eta ostia, ilargi motxila ze, eta lehenengo lekun, Neo Geon lekun utzi nun aztuta, eta motxila aztuta, ez da gize denbora. Hor, ez da gize egun hor, dana hor kontuz da zea, eta to loko jarri nintzen, hola, aztuatuta, makina bat bestia, Neo Geo, PC Engine, oso loko jarri nintzen. A ber, YouTubek ez dit postik erakutsi, eske guk hor jartzeite gauzak, YouTubeko argitalpenetan, baina nik kontuatzen naiz, jende etzaiola azaltzen, ez duela ikusten. Motxila aztuzun, Neo Geo kontsolakin itxututa. Gero antze honez, irmaz. Ez dakit ilargirena edo zurea zen, baina bai, Parisera joango zinetela esan zenuten. Ondo... Bapaten etzun motxila. Hor faja. Bai, la hostia, fajakin, eskara getzen ikusten, ez dela emate genuen nola... Baina, bai, motxila antzeon. Gero jonitzan da, bueno, ibili ginen batea eta bestea, eta nik hostia, hor metron utzieten, arrestakin utzieten, da, bueno, Neo Geoan ondon utzenon. Neo Geo isa, zan. Baina, konsola, maigaineko konsola bat zan, etzan portatila, eta gero nahiz behitzen Neo Geo isa zer dan, eta da... Neo Geo portatil bat atea zuena, baina urte asko berandu gola, ez dakit emulatzailea da, nola, ofiziala, baina. Eta ez dakit ezotezun, eskean konsola hor jarrita zion da, ez dakit ezotezun hibridoa, gero jartzen nola, tipo Switch. Ez dakit seguro, behitzen nahitu nintzen, baina nintzen askonteatu. En fin, venga, beste zeak eratin berdet, hemen nahi naiz berriketan, ez asteatik berriz jokatzen. Ez astegatik berriz sufritzen, berriketan nahi nintzen, pixkat remoloneatzen, remolontxi, eta hola ezin debili. Hemen jokatzetenen kamaratik, audioa ez dut sartzen hemen dik, baizik eta horko kamaratik, eta nik ustetu beto entzuteala. Susmoideko eta horretik itetori, baina kontuatzen ez kriston bulla, bueno, hori beti, baina kriston bulla ateatzatela etxen. Eskerrak nire pixukidea ez da hor, ez dut molestoko behi bintzat, ondoko bizilauna igual pixkat, baina... Venga, gero nola aurikulartan volumen altu eukitzaten, bulla gazten naiz. Baina berdin da. Bueno, jokuakin, sote izan duten bezala, sufrikario galanta, Pasarte batzu nahiko gorrak dira. Nahiko ez, oso gorrak dira. Iepa! Ea, Holstein! Kontrolpean. Vale. Justo zen nola nabilen airetik. Ai, kontuz. Eskatraka ez nahi hemen. Ufa. Momentu pixkat txarra pasau du. Aztuta zenbat bizitzan eusken dodana. Vale, vamos aurrea. Kontu ez haueken. Kaka. Hemen, komeni hauek big batea eukitzea. Bestela, inkontrolable bihurtzaia. Hostia, tau. Hostia.
Eske horrek zeta txupatze izu. Beste mamorro horrek. Bale, guazen. Olares. Ulela, ba. Olares. Hostia, trakasten nahi zaita. Bale, bat gutxigo, kontuz. Momentu kritiko xamarren. Kakazarra. Sendatu. Bale, ondo. Remonta du pixkat. Nahiz da bizitza extra hori galdueten. Kontuz hor. Hostia. Kapen dios. Despista hori nahi. Honekin gaina konfiantza hartu behar aukatze, bukaran bidea. Vale. Dios, kakazarra. Vale. Dios. Hor bombitasak akaborra daudelen bailan. Joder. Joder, bestia. Larri, nahiko larri. Bueno. Vale, hor ondo. Bueno, kontrolpean. Kaka. Golpe tontoa jaso etorre. Enu jaso errori. Venga, eutxi eta zio. Colores. Ez. Muy importante da desgolpe jasotzea, ze. Jode! Esan dut ba. Eutxi eta zio. Vale, bain buiak, asunto txarra, Eutxi. Hostia. Erril, danao. Erdil danao, la hostia. Bukaran iritsi naiz behintzat. Eta, bueno, inoiz baino gehiago gonto dut bukaran, Oire esan berra dago. A ber, zesatea zuen. Chat.
Ze esate gazu. Ba ezer ez, zea azaldua. Olako bot bat, best viewers streambo.com, zerri bat azaldua. Moves cursor, venga, segillok, zarre ja. Oso ondo diseñan, nik ez dut ulertu DM. Ostia, igual hau deskonektau intzait, Nik ere ez, eta ada ezagutzen nuen. Ui? Galdu inaiz, eske ustete hau itzaldu intzaitela telefonoa, eta ja mezu batzuk ez diala gehiago. Ez pertsonalkin, noski. Ada Wong! Zertaz izate? Mesedez, laburpen bat zertaz izteiten nahitu zaten. Ze galdu inaiz. Igual txata jarri horko nuke hemen eskian. Eske bakiz ez pasatzean, PlayStationen iskinen jartzea lehen bat, hemen azpin, txata, pantalla guztia txikitu diteu. Ezin da jarri hola suelto bezala. Orduan entzai gustatzen. Ada Lovelace. Nik ez dara eta txistea nik egin dut. Ziztadan ondo kalkulatzen dituena, Ziztada Lovelace. Horila, hostia. Eta zein da hori? Sorte moniz ikustea. Zein arraio da hori? Historiako lehen programatzaile izan zena esale da. Programazio lengoia kontzeptu orokorra. Horila, hostia. Bueno. Lehenengo programatzailea, denuntziatu dut spama. Oso ondo, eskerrik asko jargi. WhatsApp behin baten batek pertsona bat denuntziatzula nahi gabe spama zalako. Gure norbaitek ez, baten batek esan egin. Bueno, beste saiakera bat ingoet, nik ustean daiko txukun nabilela, abera holkun baten batia zuen bukaerako bioiak azaltzaianeako. Eske, situazio hori oso gorra dala, hostia. Iritsiko banitzake pixkatu beto, bueno, sendatze bat eukiet, baina alperi galduet, join die bitartean. Horre pixkan arroxa oso jarren ez bukaren. Oso txukun. Asuntoa ez dago bate erreza. Zuko pasatu zuia, Ibaioz. Zumuz dijo itzulpena, por cierto. Windswept jokatzeko asmoguket PlayStationean. Lehenengo aldiz, euskarazko joku bat, Playan jokatuko, keston luzi dit. Gaurritea pentsatzen hon, baina, pentsatu dut, aurrena Silson bukatu nahetela, ze gero bakizue. Bat erdizka, beste erdizka. Bai, hor sendatzea lortu bazenu pasata. Nik pasau trampak egin da. Bazen hor mod bat oso ez. Elitzeak ekaizketorriko, baina PlayStation egin ez da ezingoet instalatu. En fin, desesperazioa iritsita nago, jokuan pasarte honetan. Baina, hemen euskorkerin segi berra dago. Bukaeran, paretetik paretea, ziztada diagonalakin batetik bestea, eta paretan iskinen goian, eta beste aldea segi ziztadakin. Puixen goet, bai, ilargi. Hortan saioko naiz. Eta tarten benenilo batzuk botako ditut. Aireko bulkada, zeta karratu bat erabiltzen duena, erabil dezakezu aldez aldatzeko. Ostia, egia da. Ona da hori, Itzulpena nahi baino modelago baina beno, pazientziarik ez zenutenok, honezkero ez duzu presarik. Etorriko da etortzen denean. Arrazaizu, Ibaioz. Arrazaizu, ez genuen pazientzik izan. Nik asmo neuken, baina kontua da, asmo neuken itzulpena itxoiteko, baina asuntua da, hilargik bere urtebetetzeako eskauzula jokua, eta etzeon fizikon, eta digitalen oparitu nion PlayStationeako, eta ordon nola kontua konpartitze daun, nik jokatzeko aukera neuken. Eta ezin izan nion tentazio dutxi. Erosi berban honen erosiko, baina ja hor eukita, bibliotekan eukita, hasi nintzen pentsatzen, pixka probatuko ez jokua eta gero utzin goet, Ibaiozen itzulpena iristeko itxoin ningoet. Baina, hasi nintzen da ezin nintzen onge hau. Bakizu zizatean, alako joko honaken. Nik igual jokauko eta aurrena Hollow Knight euskeraz, eta gero hau.
urrengo urtetan. Eta gero, goen jokauta gero, berriz ja azkarregi da. Nola lehenengoare pendiente dauketen euskaraz jokatzea. Ba, ojo. Alako itzulpen eleganteen da, la hostia. Jokatu beharra zago. Kontuz, kontuz. Bi galde igualen hemen komenia. Joder, tasio, venga, Deskontaren trabien izketan, isilik emorat. Hostia, kagao dut. Dios. Allora. Allora schicchiera. Allora. Allora. Quanto sai? Allora. Che c'era? Erraz, guazen. Hemen pasartu eskatxarra dira. Joder. Bombiak horret horrena. Kontuz. Joder, smat... Hostia, jaso ditut hor. Bigi xaixa hauekin. Vale. Joder. Joder. Bombi. El bombita. Traedme al bombita. ¡Cago en Dios! Kontuz. Vale, sonateko prest. Eutxe, tasio, eutxe. Kontuz. Joder. Puta Soria. Dios, se nahiz ondo iritsi honea.
Erdi laila honaiz eta kaka zaharra indet. Hobe, niretzat zuek zainez egotea, bestela presio gehiagin niretzat. Ondo, Ibaioz, zuk lasai hartu, Ibaioz. Lasai hartu nahiko lan bauk ez duta. Nik itzulpenaren aitzakiarekin jolasteko asmoa neukan, baina Hollow Knight baino gehiago atsegin izango nuela ikusi nuen. Azken bi gaiztok agertu baino lehen segi paretea. Haupa, hostia, jarri hori inbernun, arrazizu. Hor erdin gehoaren erdioz soleku txarra. Haupa gaitza, zemuz geha, undit horri. Zer da lehenengo burezur hori? Hori da, holako erreminta bat dauketena. Eta, erreminta bat, bai, nola izan hauek. Amuletua edo. Eta honek iteizuna da, bizitza puntu bat gehiago eman. Hau da, horrekin gehatzea, azkenengo bizitza puntuan gainen gehatzea, eta nahiztazuk biko bat jaso, hausitea eta bat hori manten ditizu. Oso sona, bizitza azken finean salbatu zaitu momentu askotan. Oso amuletan dauketan honen. Hau lana, apakaitza txaldeon, osasun barrakoa diot, bai. Kaixo kaitza, baina frantsesez egin azalpen. Ez dakitela bate, aurten hasi naiz hizkuntza eskolan, eta hori, Hollow Knightek gehitxo izaten edo frantsesez, naiz enteatzen, baina denbo guztien ez zea bitu berdet, itzultzeko iztegi eta dana, eta boh! Venga, guazen. Bueno, engontan pasaingoet? Zer diozu, Por cierto, YouTube eta PeerTubeko ikusentzuleentzat, eta denontzat, aurreko saioa inunen, aurreko zuzeneko inunen Silsonen, Toribio altxuan kontra initzen. Hostia, saltu duke dulemena. Toribio altxuan kontra initzen, Toribio alguztu diunan kontra. Eta pasatu nuen, Toribio zarra. Honea iristeko pasat eduki behar da. Beraz, esan gabe doa pasatu nula. Baina, ez zara zaila azkenen, Toribio. Hau asko zailagoa da pasarte hau Toribio baina. Eta gorret dauket gameplaya gaina Toribiona. Inberko nuke... Igo baita, bosa beha bakarrik bideo bezala YouTube eta PeerTubeko bideota komentariokin igotzaten. Igual ja igo eta hau ikusi ez zueneako PeerTuben. Kontrolpeen asuntoa momentu. Darri! Harta buruak, horrenea. Hostia. Parasito baino gauza zer egoik. Jo, eman indit gaina bere mierda horrekin. Hostia. Joder. Indio.
Eman ineztiz ba. Bere ulimando hauekin. Hau bakarrakin, eske kontrolpen dauket, baina bidianen, kosta itezait izugarri. Hostia! Guazen! Vale, bombi akatu dugu lehen bailen. Ondo hasigea, bigarren bueltan. Kontzentrauta tasio. Kontuz hauekin. Vale, bombita gatu hori horrena. Bombi. Joder, bain parasitoare bai. Dios. Hostia. Vale, guazen aurrea. Vale, bombita horrena. Ondo. Venga, eutxi, hauekin kontuz. Este bakatxekin... Me caben, Dios! Joder, hostia. Urduritasuna. ¡Caben, Dios! Joder. Venga, Tasio, eutxi. Eutxi, kontuz. Venga, eutxi. Ah! Vale, kontuz. Vale, guazen iskinea. Mendik hasiko ba. Hostia. Dios. Oh. La puta. Dios. Eutxi, Tasio, eutxi. Bai, jaun Andreok. Kontuz, hemen sorpresa txarrak gauteiala. Zer dau. Bueno. Pasau inezet bat, baina zuzenan. Buah, ikaragarria, jaun Andreok. Zezatea zue txat. Jo, eske deskonekta bite zait txata. Ez ditut irakurri baina artekok. Eta guain, pentsatzet gora ipatzen nahiko azalderan ere partida, baina ez dut ikusten.
Ikaragarria. Gorra izan da asuntoa. Oso gorra izan da asuntoa. Zema saiak ere inutitu eta hau pasatzeko, Gaur zuzeneko hontan, ez zaimeste, lauzpa bostela, baina aurretik indan eusken danak, haupa hori borroka zaila da. Eskerrik asko norbait, eskerrik asko. Ala da, oso zaila. Jokoko oinarteko pasartek zailena, baina asko batik gainea, Gaiztok hil ondoren ere, ezin ipurdi mazoia estutzeri utzi, ezpada joku furtzila. Bai, Team Zerri, nahiko zerri bilia, pasarte honetan da, eske askotan daude hor gero, bat lertu iteala eta hil itezea, eta, holako sorpresa txarra asko daude, jokun. Oso kontu zibila, behar da. Satisfazioa, galanta gaina, elegante ibilizea. Bai, zure aholkoi eskerri jargi izkinatik hasi behartzen, eta gero frente inbertzaile, zuk ez bali mezu, pixka futbolen bezala, zuk ez bali mazai aurreatzen, behiek aurreaturtzeia, eta izkinan kontra gehatzezea. Eta hori jaberriz, goitik joan buelta eman, da goitik jute oso peligrosoa, eta inberda izkin batea joan, bik frente neuki, leku balen, eta denbo guztien behien gana urbildu. Atzea etorri urbildu, baina beti aurrea inbertzaile, bezala behiek terrenoa jatizue. Etzan hain zailare, baina, karo, pasatak gero, esatea beti hori errez. Jakin izan manu gola zala, hortako zema saiak ere berdian, no. Erraminta erabili gaina, ausardiaz, bai, eske erramintan asuntua, eske berdina esate dizut, sekirokin da, iguala gertatzeit beti. Erramintak inen izondo moldatzen, eske erramintak azte balimana erabiltzen, joku normaletik deskonzentratzen naiz, eta... Liadak iteitut, erramintakin beti gaizki atatzeit, beti, Joko guztietan gertatzeit hori. Sekirone bai, eta Soulsetan, askotan bai, segun, Soulsetan, segun Elden Ring eman eusken horratak espezial honak, baina ez da erreza niretzako joku normalen integratzea erramintak. La hostia. Eta norbaitek esan diten ere ez dut erabili, zea. Alde bat igoztea joteko hori iraztute zai dauketela, da, en fin. Nik lehenengo beti bomba bazatzen dut. Irakurri dut Silsonen tresnek kriston mina egiten dute. Bai, baina... Ez que ez nahi zen naiz tresnazalia. Esan berra, dutela. Bai, esaldia bukatu gazen, bai. Jarri dezagun, nia zer daun, hemen guain momentu politenak dira jokuan. Ja pasauta, bos purtzila, bosa o koliseua orko hori. Guain bos bat segidan, no te jode. Guain llega gaur zer daun. Epa, Josepa! Nortzaitugu parle! Une visiteuse ici, c'est tellement rare. Bisitari bat hemen, hau oso arraroa da. Je te prie, me pardonner de ne pas me lever pour t'accueillir comme il se doit. Hau da, gehitxo, noretzat? Zitadelan duten hospitalidadea eta bar. Antziano ditu jo. Vale. Zesateu laguntza bilatorri alimazea. Misiño txo bat izango hau. Epa! Epa! Zer da? Au! Ze izangoa, beste ate klase bat irikitzeko edo?
txata ezin dut ahaztu, ze igual bakizue asunto hau zer dan. Peregrina, ezta? Ultraboss orain, no me jodas. Orain disfruto esplorazioaz. Epa. Ze eman digu? Beste objektibo bat eman digu, beste helburu bat. Eta... Vale, hau mapa markatuta zeon, ez da? Markatu bazon. Ez da eman indigula baizik eta bete indugula. Oso ekerrez banago, adiskideak. Eta guain asuntoa izangoa, honea iristea, eman digun melodia berriakin, bide berri bat iriko dugu eta nuaio mekanika iritsiko ez, nukleo mekanikoko gorgoiko parte horta. Oze. Hostia, ez dut ikusten non, por cierto, ze kendut auket... Bioro, kendut auket ze hori. Hasta... Hemen eskerata segitzeik ez da. Errearen aurrean kontzertu bat eman behar duzu. Ala. Bankura bueltauko naiz. Mapan idazteko indauna. Eta mapan luna jakiteko bestalde. Baina, bueno, kriston subidoiak nago pasau detelako pasarte hau, Kriston subidoiagaz, lagunak. Vale, hor laudito gortan ginen. Laudituar, borkau, laudituar. Hor ginen, hor ezkerretan. Auditorion, eta guain, imeretena da, brujula berriz jarri, ze bestela azta bekostan. Hostia, eukiko eta txaina. Hau betetzeko, ez, handik ez. Un brújula jarriko du. Eta venga. Eta emak egon nungo den. Eta guain, esplorazio pixka bat, eta... Ez dakit noak aju noin. Ez dakit hor, goian ezkerretan utzituten bidetxo horiek esploratu. Ez dakit juteik zeo, ze hostia zen, ez dekoratzen ja. Hemen, eskubitago. Hor, beste puntxa badago goraka. Eta bestela, nuaio mekanikea igotzea da, asuntua. Ea zer dion gure txat jator eta edarrak. Ezerrez. Jarra ezaguntazio. Igo motel, Igo Baina erraza bada, esploratu. Bai, esploratzen joa, baina duda ondo joan igual. Venga, nuaio mekanik. Txakeiak utzi. Eta bagoaz. Zer nago, jokoa ja bukatze aldea, oze? Norbait? Ez. Hortik ez, taxi hortik ez. Bera. Bera, jute igual dago menos. Ze kristo da hortik.
Txatak emxea baldar zilo nabil. Ordena hori jarri behar nuen. Jaja, bukatze aldea. Ez, 3 akto dira, ez? Akto hori euskeraz nola, zea. Ibaios. Akto nola. Hori ja jarritan antzerki mundun eta bar. Baina, bigarren aktuan nago, eta 3. ere faltakoa, bai. Ba, ezin dizut esan ziur. Bere ekitaldia. Ekitaldia. Bigarren ekitaldik gaude. Eta hondik 3. ere faltakoa, eta ez da erreza izango. Ostia. Baina oraingoz atala utzi dut. Zalantzan nabil. Berez. Nahi ekitaldia gehiago gustatzait. Epa. Bueno, azken aldein itzulpen gehiore hon dia, Hor game ireuntxin azaldu janak. Jo dieza egun gure melodia koskorra. Hauek ate irikiko ikue. Oainek ikasi den melodiakien, zazta, estensoren gora. Ez da hau. Melodia galdatu itea. Hoi? Nola aukeratzea melodia bat bestea jo? Hoi? Ez da hemen. Igual tonto nahi nahi naiz, Apuntatuta, nik ere nahiago dut esanahia ez aldatzea. Dead Cells. Oa, Dead Cells. Hori itzuli du, horrek itxuran auke, Naiz gotzen izena napar batek eustet itzuli gula, azaldu zen gamerantxian. Buf, ojo, Bueno, edo horrelako zerbait, oso dela diotena, bai. Holako Metroidvania zea bat. Roguelike bat. Ez du nitxurak, auke. Pixel art, lo otro. Arparen ikonoan. Tremendo konbion horren azkeneko zatia ikasi behar duzula uste duz. Ilargik nik ez da asko zatzea gonoz. Arparen ikonoan dago azalpena, baina oraingoz ez daukazula uste dut. No jodas. Arpan ikonoan non dago, azken nire buruakin tapa hoitet igual, ez? Arpax. Hau da. Eski azalpenare ez da entzeditzen da. Jos. Ez dauketu hendik, ez? Ematunez. Segi mero lanan. Noa jutea gomendatzea zue. Hor eskubitik gora edo ezkerretik gora. Loditorea. Tapa bitzen zu kabezon. Bai, bakit. Proba ezagun eskubi aldatik eta gero bestela ezker aldetik. Eta berba, zozeite du. Esplora zinuen. Venga. Vale, hemen gora joteko leko, baina gara hemen ezin da gora joan. Ez bali mazaita hogei urbiltzen, eta behai golpe jota gora. Torri. Torri ba. Hostia. Ez que ez da tortzen iskinaz. Torri. Kaka. Vale, hortik gora ezin daz joan, nik uste. Hor doble salto lortu arte.
goiko ezkerretako pasarte hori esploraukat. Gero, Leblok hori, kartzelako pasarte hori ere ez dut ondo... Noaio mekanik da bilatzen zabiltzen, hau esaten dizute, baina frantsesez. Ja. Baina hor ardien ez zaizu inorra hartu? A ver, kaso goi emerko jote. Vale, Farluneko, Erreinu, Eternaleko, Peregrino nola da? Peregrino nola da eskeraz? Hori nahi den egotzen. Zuzara, hainbeste obstakulo edo pasatzea lortun izaki ezoikoitako bat. Ekaitza, erromesa, hori da. Erromes. Entzuntzazu gure zuet, hori ez da gizar da. Goraino igo eta zure erromesaldiaren bukara ikusiko zu, hola zuzen. Eskaria. Zitadela honen bihotzean naia, desira. Arkitektuen melodia Vale, 3 melodia daude bai. Hiru melodia daude eta nik 3 ikasi dut. No me jodas. Ze, joi merdian melodia, ez? Melotrin zer da? Eta 3 melodiak lortu beharko dituzu, baina ez alditut bai lortu. Jodas, ni uste bai ez? Enteatzea gara eta xio. Dios! Ja ikasi dutela 3. Hostiei! Ez dut uste azkeneko lortu duzunik. Bale, eske nik uste nun... Nik uste nun... 3 markauta zeudela mapan... Zeakin, ikono batekin, da, nola 3, nola ez da hon ikono ikan, baina igual flipa guindu pixkat. Hor batean jartzen dizu ikasi duzula, erdikoak ez du distira egiten, baina beste batzutan ikasi behar duzula. Erdikoa falta. Eske hor dago, ikono erdikoana. Vale, hor goikoa erdikoan ikonu. La hostia. Vale. Karo, eske pentsatzen nun, hemendik igo bertzala hor gora, baina ez, sobrare beste bidea hartu behar da. Eta hor, nik usteet auditorioko hortatik iritsiko gala, ez? Eskarrik asko launtzatik, txateko adiskide kontxo... Amigo. Eskarrik asko launtzatik, txateko adiskide distiratsuak, eta oain... Ingotena da. Kontxo. Por cierto, Bergako udaletxe nazio horret lanen. Datorren astelenen. Baina beno, zuri horitu zaitu gora igotza erraza zela. Beraz, igo nioñe.
Nola ñoñe, ze? Baina, zuri iruditu zaizu gure igotza erraza zela, beraz, igo ñoñe. Igo ñoñe, ez da tarrapa ñoñe. Aztuta negoen, orduan eskoriatzara ez eskoriatzatik esan ziren, azkenen ez, bueno, lanpoltxateako zuela, no seke, hostia hori behitu inberda, traña. Baina, ez, azkenen, ez. Bueno, zorion alambriatik. Ñuñ berdin lul. Azeatik ñuñ. Ez da tarrapatzen. Osa, lulen partez ñuñ. Ondo neongo letra ene eta horretik lul horren hori eta zaizu. Eider, borrotxa, askarri asko, urtebeteako hartu nago, bergako udaletxen. Beraz, txarra ez. Hondikan beste emaitza baten zain nago, antzolakoa, bueno, baina printzipioz, atorra zelenan, zazt. Ondo. Zemuz atezuek, Eider. Venga, aurren joa, hostia. Bartzelona? Basilsonen txarra naizan arrazoi horatik. Teklaz naztu naiz. Bartzelora esarraldet. Enoen Bartzelona esango, ez? Antzuola. Igual Antzuola. Guondo. Igual Antzuola. Bartzelonako udaletxena beste postu badatea, ez. Antzuola. Eta Antzuolako, bakizu, oposizio egiten nahi naiz baten da besten, da beste ere maitza batzun zaire bana, baina... Antzuola, karkar, iraganean geratu da. Aurrerantzean, ñoñ. Ñuñ. Parra iteko mendigaurra, hori da, karkarren partez, ñuñ esango du. Venga. Goruntz, ezta? Baita xeo, zen goruntz. Bueno, hemendik igotzai baldin badago, Bai bestea, bai. Babagoaz. Ea hemen ze asunto. Lehenengo gauza. Deskantzua. Importantena. Deskantzua. Eta bain goruntz. Lasai eni joa Bartzelonako udaletxe lanea. Bof. Oso gatxa, hemendik igotzea. Ikustez be? Ze zulotan sartu nahi zen? Buelta osoa eman berdet, hemen gaizki nabil. Jo, eske mobila bateri gutxik egin dauke eta itzalit ez zait. Eskerrak. Zer dugu, por zerto? Behatzik zazpi gutxi. Venga, tasio! Gora eta bera eta espabila, guai. Ostia, da nuni da bidea? Ez da mendik. Bale, hor betik da. Musikaz, Urrama gutxi, jokonen musikaken. Aspaldiko honena, Buah, lehenengo kristona zen, jola honetan. Eta... Jo, enaiz fijau, ia kompositore berdina da, neuze. Begira dezagun, kompositoren izena. Ze bain gorazarre txiki bat inain neko nioke. Gorazarretxo bat egin diezaiogun. Ze, musika... Buf! Joder. Hostia, hor zaz esaten izate eta ni... Bai, berdina da, Christopher Larkin. Largein. Hala izangoa. Bai, Christopher Larkin. Australiarra, bere taldea bezala. Eta bere obra nagusiak Hollow Knight eta Hollow Knight Silksong. Baina baita ere, Moonlighter B, Tohu, Barbecue, ez dut ez duten beste joku batzuk, gara. Christopher Larkin, zorionak. Eundoko lana, tintxerreko hiruen arteko bat. Edarra, Christopher!
Edarra, Kristo. Kristona, Kingstona, Christopher. Batzutan tentsio latza jartze du, burruketan daula. Baina adibidez pasarte hau ze. Pasarte hau ze. Ze marabila hau. Pena emateu jutek lekuntatik. Honek gogorarazteit Disco Elysiumeko musika gogorarazteit pasarte honek. Jode, junitea, pena. Hemendik gora jumerko genuke. A ber, ostia, hau nola zan elebila zan, Bai. Ostia. Bueno, hau pixkat spoilerra mekanika hau iritsi etzeaten antzat. Baina hola da basuntua. Mai. Ah! Boa, ze politxa pasartea gurakin. Behitu gura ze ondo inda daun, Pasada bat. Ostia. Haha, pixkat. Pixkat ze. Spoilerra, ez da bai. Bueno, hau erke izautze dugu. Lerdo hau. Erke izautze dugu zerri hoi. Hor gora egola ez gerizten, ez? Jode, ba... Ez que doble salto behar da nik uste, Bai. Argi eta garbi. Baina txatai galdu jau bista. Spoiler mekanika. Eta robot txikitxoak dituen tipoaren ahotsa ze ona. Hola, euli batzuk bezala bueltaka guzkena? Makina. Ba, ez que ez da musika bakarrik, jokun audio gana da... Ikear. Honena, esate zen honez? Hola, Elena. Kabela, hostia. Olares. Bai, berbera. Spoiler bat, ez da doble saltoa deitzen ofizialki. Bai, berbera, bi hitz esaten ditu, baina ze ona. Baina, ez dakit zer da, baina faltan botatzea goraka juteko zozeolakotan. Orduan, doble saltoa ez balin ba, zehose izan berdu antzekoa, ez? Antzeko zoze bada orduan. Bai, berbera, bi hitz esaten ditu, baina ze ona. Bai, olaraz, berbera. Pasada bata, oso... joder. Oso gomendagarria kaskokin jokatzea joku hau, asko aldatzea, bueno, eozein joku, baina hain audio hona auken joku bat, ostia. Nik askotan jokatzea me caben dios. Kasko hori gabe, telebistako altagozakin eta aurikularrakin asko zobeto da, Jode, biz zerri hauek, lata ematen. Akabo emat nago azkenean. Jo, zeus, noraino!
Jo, juna iberriz horreaino. Ostia. Ah, bueno, ez zen hain urrutiez. Ez zen hain urrutiez. Hau eskura auki behar dute, txata, ez biztatik galtzeko. Horrekin nik ere mina hartu dut. Bai, dios. Urzilak dira, batzutan, Bai mentaja da, hor utzita auketela, nire... Hala, venga lurreaino berriz. Hor utzita auketela nire harima... Ez que demo hemen berdiote zeta berriz hartzeko, berriz sortzeko. Bir sortzeko. Eta horre iristen izanen baina sendatzeko aukera izangoet. Bueno, ustet bertan nahola, Ustet bertan nahola... Hola, ara. Eutxera. Ah. Baina aldatu ditu tonua, Joder. Tonillo diferente dauzke, ez? Zeus. Horrekin nik ere minartu dut. Harima ez, haria, hoi da. Baina arrosario asko zenituen, batzuetan ez du merezi bila bueltatzeak. Bueno, baina eske biden dauket. Kasu honetan biden dauket. Eta arrosarioak batzu bai, 100 piko hola. Hostia! Vale, a ver, no hago estación, no hago gora, venga. Vale. Portzillo honekin zingo dugu. Joder. Hostia. Hementxe, ondo. Egun da horreita malago. Arrasa jo. Joder, Purtzil. Torre, menos nada. Joder, hostia. Hena izaila oso piura honaken. Zer esatea zuen. Seguro, nik uste horrelako detalle morda sartu dituztela. Ahotsak tonu desberdinarekin eta bar. Ai, ama. Ama. Hau, ondo kolagauko bat nuke. Hemen non baitan. Kaixo, arkakuso. Espaldiko zemuzgea. Asmatze alde utazio, txataken. Kaixo, agurtzera pasatzen naiz. Kaixo, zermuz eta muxo esatera. Aio, hau pazuek, hau parkakuso. Hau parkakuso, oskarri asko tortzeatik kasoitea. Eta muxoak zuretzako. Bombak eta erabili. Ostia egi da, bombak eta hori holako momentutan oso ondotortzea. Han, arkakusonen motikono mitikoak. Eta aspaldiko, kaixo eta jo, arkakuso. Eskertzea, asko eskertzea etortzea kasoitea. Eta egia da, erabili horretutela bombardo hauek. Hostia. Joder. Hostia, horra rosa jo bat lurren. Bombardo erabili ditut.
Tasio bestakit bombak erabiltzeituen nik bomba de humo bai. Kaixo, Ibaios. Earki arkakuso, eskartze dugu, torri izanak asoitea. Dudi gabe. Vale, hauekin igual bombardok erabiltzeko garaia da. Bueno, aurra seiko du. Vale, honea lehen iritsi naiz. Eske hostia, hauen jatxin bardeta ez higo. Tonto amatet. Hor gora juten saionez dagoien ez da bazar, beraka da bidea. Hombre, beraka da, igual hor goitikan egongo bidea gero eskubitan naizta mapan ez dan azaltzen, bazpare jo nimerko du ez? Bizitza jokatzen ez, baina eskat ikustu beharko du zer daun. Ez da, beste. Tasio, hostia. Ze guapa lekua, Flipante, flipante. Vale, bera joan behar eta ez da erreza, kontuz. Hor ezkarreta bidea irekiko ote deu. Hostia, eske ez pentsa bakiten egin undan, Nundi dan, ez dakat ideik, Sei beldurripe. Dios! Jode, hor zoze gertau zait, zoze joet eta... Venga, Joder! Akabo ardeula, la hostia. Horre ondan hau. Hemen ez daukeo... Zer interesgarririk. Hau fabrikatzea da eta hori, baina... Behar den ez dauket. Olioa, ez? Zer zabiltz eskutatzen Ibaioz? Jaja, mundu oso bat, eskurritu duzu ez zuek ere. Jo, ez neko buruan tipoak alako nazkanteak zirenik. Kauen la hostia. Hostia, zein dut? Epa. Kaka, akabo nau. Inde berra. Zeak botatzen nahi naiz. Beste... Katxarra jo gano nasago. Hilko, ala izeo? Inde terra. Inde tontak egarra. Enon ikusten da. Kauen dioro. Gaur eskaz nabil, Deskubritu ko. Horrela itzultzen badut Silson gezkia biltza. Kauen dios. Segi bain berri zaraino. Hostia. Esplorazioa ere zaila, jokontan, Hostia, bidez nahaztu nahi zuen. Venga, bazen aurrea, tasio. Eskat,
Trukillo hartu diola zonalde honi. Ustez. Jo, gaur alare nahiko indete zea zail hori pasatzen, horrekin ja lasai nago gaurkoz. Ja! Bai, oain lerdo, azaldo gaina. Joder, ze gaizki. Olores hostila hoiekin. Joder. Iepa! Jota, ez dut lortuz nahiko ari sendatzeko. Kabenzotz! Ja, bain. Oan bai, kontuz da? Joder. Pasako galako baten, Hiltzeko zorin, Hili naiz da zea arrosaio galditut. Ostia! Kaben dioro. Tatxateko arilla galduet baita. Joder! Bai, la hostia! Hau pasentzia. Venga. Gogaikarria benetan. Pasarte atzo daude, boh. Joder, es que hau, akabo gabe ezin dut pasa.
Goazen tas. Goazen tas. Iu. Toma, bixi. Hor nahiko bizkor ibilinez. Eta bain kontuz, erorketa hauek txarrak dira. Jode, hostia. Nuntzan? Ah, me cauen! Joder, hostia. Ai. Ufa. Vale, nuntzan. Hostia, beraino jona. Oh! Kaka! Bera jona ez. Gora gozan. Liada indet, hostia! Joder. Desastre. Es que mendik ezin da joan. Bai. Hostia, bai. Bai, hola. Hola. Nola, egon zaiten akatzeare. Kakazarra. Baitu, babizu zengoten. Menu principal, zerrezago, eske, hostia! Kriston lia da indet, hostia! Ese hortik bueltatuko zara beste batean, baina bestela nazkatuko zara. Vale, eske pentsatzen nun horra aurkituko nula bidea aurre egiteko. Baina ez dut uste, ez, gehiago bueltza iskina sekundario txiki batzuk emateko behola. Let it go. Ta noa gongo naiz, a ver, esa jazue, favorez. Es que... Metroidvania batean politxena esplorazioa bat, baina ez que ez dakit noa esplorau. Eta noa jun. Noruntz, lagunok, noruntz. Gaurko zuzenekoa bukatzeruntz, akaso? Zema demoa makit. Ordu terdi. Gaurko zuzeneko egoa. Badakizu. Ze, noa jo mekanik? Baina ez dauket bideik, ez? Ez nire digo, oze. Nundi jongo naiz horrea. Ios. Ez dakit nundi jon. Benetan ez dakitela, Ez que hor erditik gora ezin dut jon. Melodia jo arte hartaburu bagoi da behiek iriki arte, baina karo, melodia ikasteko ere honea jomara auket. Horko zeinu horta, eta horrean nola egotzen naiz. Ez dut zezke goratzen, baina igogailuaren gainean dagoen gelara eskumatik sartzen zara. Joder, eta nola joten naiz eskumara? Ze... Kaban dioro? Ze... Kuraka dukaten bidetxo hortatik zen ez, jun, igual ze... Doble saltoa lortu era eta horretik? Baina eskazta egin duen lortzean. Galdutan, abiltziara launok. Lehen esan duzu zerbait daukazula aztertu gabe. Ze... Leblok! Kartzelie! Kartzelatik? Jo? Zehaztu nahi pista horiek? Ibaios? Ze? Lebloka jongo naiz? Hori da, aztertu gara duketena, ez? Grand Galeritako... Adibidez. Vale.
Vale. Vale. Oen biria nondik hartu? Esan nahi duena ez obsesionatu leku berdainarekin denbora guztian. Esploratu. Vale. Venga, leblokea jongo naiz. Hartuko beste garraio bide hori. Ostia, da, non hartuko? Hemen gertu... ez dauket. Jo, ez dizkit markatzen beste ascensorilo hauek. Baina hor, bauket bat hemen. Okorrezpan hau, ostia, erdilen nagoen, Que desastre. Bauket ascensoretxo bat. Hemen, bai, beitu hor dago. Ja, mapan ez dit markatzen ez da izatek. Igual erosi, markadore horire. Zast. Zoze marraztu aldego. Ez. Hau zen nahi nun. Es que está yendo a Jun. Honea. Ditu jargi, Parisko metro bezala dago. Hartzezu linea bat. Eta... hemen beste linea bat iristegea. Ez balin bait kakaztu. Hori da. Eta hemen beste linea hartze dugu. Hijo, sistein! Eta hemen goaz, le blokea. Bale, eta hemen nabar asmatze bire berrik irikitzen, ze giltza falta eta holako gauzak izan ditun. Hostia, jertxe gantzi berat. Egozten nahi zuen. Lehen berotu eta guain ez du. Beste bost zoro horrekin. Berotu naiz. Bideo batez... komunea jongo naiz. Ikusentzuleok, ontsa nator. Bueno, txatakin jongo naiz. Txata irakurtzen... jongo naiz pasillotik bidean. Eta hola jakin egin ezatea zen. Ontsa nator, Zoz esan nahi balen behar txaten idatzi eta nik irakorkat. Pixainen amiezen bitarten. Guazen. Egun urrun! Ibaioz bere itzulpenan zartzela da batzuk desbelatzen ari da. Kaben dios, oztu inez, ez da bera hondik etxe honetan gaur.
Ah. Yes. Lasai ez da zerrentzun. Oso guapo egun urrungo ariak. Ba, ez bakit ez da lehentzun, ze mikro hemen dauket kamera ekin batea. Zeus. Eta zio? Gran Turismo bat jokatzeko gauket, espaldiko partez. Bueno, Leblok hontan ingo dugu. Ibilalditxo bat eta bukatengo dugu. Bale, hemen giltza bat behar da pasatzeko. Eta bendik ez dauket. Apostatan giltza. Ibilalditxo edo saltotxo batzuk. Jof. Soinu aldetik, haze atmosfera. Jaun, Andreok. Hostia, latosagoak hemen bueltaka. Latosok. Joder, ez nintzen inoiz sartu leblokea aurikularrakin, hau beste asunto bada, Ze ona izan zen euli batek harrapatu eta ona ekarri ninduen momentua. Euli batek? Euli altzan. Preso harrapatu ninduen ni. Ezin sinistuta emozionatuta nengoen, nola eritxe zinen zu? Ba, preso harrapatu ninduen, eroi nintzen leku batea, eta horre preso harrapau ninduen, baina batzuk zean. Ez naiz batzen ze personaje zean, baina. Bueno, latosu haure. Joder! Orduan, ona iristeko modu desberdina daude. Nik uste baietz, eta hilarrakia ez da iritsi, eta nik ustate ni iritsi nitzaleko pasartea baina aurrego, joala. Ez iristeare posible, da igual. Ni euli potolo batek harrapatu ninduen kaiola batean, eta edo zaku batean. Jo, nien ez batzen ze izaki zean, la ostra. Hostia, mukik. Nik uste koarrilako eskorro bat karrapa honen dula, eta kaiola baten sartu eta bekarri honea.
Bale, hemen oztu itegea. Pentsatzat hemen babese bat lortu erkoala hotzantzako, ozta ipanik. Hor, hotzak bizitzak entza gutxen. Hor, beko aldi egual ez dut esplorau, eta igual zaze dau. Igual giltza badauta nahi zanterau. Hostia. Eta hotzaren kontra zaude? Ze esan ez horrekin? Behan ezin zinen eskumara sartu? Ni ziudadalako ataria zeintzen duen buruzagian nago, eta momentuz ez nago ezin jork preso hartu. Ez dut ezagutu kartzelen zonaldea. Igual ez, Ba, hortan txasai hau naiz, baina ez dut lortu. Ja, eski emategu huekoa dagoela, baina ez. Cabendiaos, kontuz, tasio, akabo erdeka, tasio. Joder. Bai, horretik galditu izut, ez da horti bidea dagoelako. Bai, ematezun, baina etzean. Hostia! Joder. Kauen, zatz. Jaja, barkatu, ia hil zaitut, ez. A ver, eske nik berez pasarte hau esplorauta auket. Baina eske giltzak faltan ditun segitzeko, egon ez naizen lekuta segitzeko, eta giltza horiek lortzea oso zaila zen. Bueno, ez nitula lortzen, alegitea. Eta... Horretik segi nun beste pasarte batzutatik, ze hemen nun bideik topatzen. Bidek badare, baina giltza falta. Bida nire problema. Hemendik hotz eta ateako eta hil. Ez, hemen ez da hotzek ez. Txata. Kanpabidearen eskumaratzera joan, ez da? Ezkerrera barkatu, dislexikoa naiz batzotan. Ze kanpabide? Nora dinuzu, Ibaios? Kanpaibidearen eskumara. Ah, bale, kanpaibidea, jode, kanpabidea, non hortzen. Kloxal. Garraiatzen zaituen monstruoa. Ah, vale. Les monstres champions. Hostia, horrez gara naiz joan. Tontotu algeatazio. Joe, esperoet. Giltzak hor nun bat jongo ya, ez? Etzak inati. Joe, ze ari gutxi, ze ari eskaxie. Baina baino hotzeta guaz.
Puta, Soria. Ikasi frantsesa Tasiorekin. Bai, ikasi Tasiorekin zen irekin. Xalao! Ke xalao. Karo, enaiz joan otzaiteulako. Epa, zonalde berri bat! Eta igual hemen lortze dugu hotzan kontrako erremedioa. Ja. Ez da berrezaz. Vale, bilotu alaiz, Hornet, guazen. Bufanda? Ah, hortik. Vale. Guazen behotzea. Eta gero hortik, venga. Kaben dios, hortxe galdetzen itzan. Jeseus. Baina sendatu, eserleko hortan daukazula. Bai, arazoi. Gabon ondartzok. Gabon zital. Zemuz, zital. Everestera ardi hilda. Bale, pasatu gea. Ia hemen ez duen utzik iten, ze bestela ia hilda gaude. Epa! Zein dauko hemen, zuan ondon! Kaixo simpatiko xakra! Lai! Euskarola! Salduiak! Lekart! Zea berdet, diru ba! Lasai bauketa. No pasa nada. Berrogei zeanez. Irurogeiko daztateko dugu. Meretzi dauzket. Forrauta nao. Ona moske. Eta bain mapa aukeu. Broma gutxi. Kuadrata, txo. Zuok. Gure harki, borobilduta. Egon zital. Epa euskarola. Ba, ja bukatzea zitale gaurko zuzenekoa. Zuze martxa. Ze jokotan zabiltz. Epa euskarola. Ze jokotan zabiltz zital. Zeo ze interesantia. Cuphead. Ostia, oso zaila omen da hori, ez? Oso zaila omen da Cuphead, ezta? Ara. Nunca beltz, Jan Andrak. Nunca beltz. Montfe. Baina lebloken... Ez, karo, leblokea bidea jartzi da, Ba, hemen... Enok ero itamasi pasauta, total gatxa. Animo zita, letzen hon, ibilekin jolastu. Euskaro! Solta! Horri izotza, kontuaz! A ver, Zua... Bale... Gauzak berotu ditegue. Oso ondo. A ver... Sors... Araignée... Si tu veux voir la créature au sommet de cette montagne, il te faut grimper encore plus haute. Vale, ikusi nahi bazu.
La kreatur... Ez da egin mendiontako kriatura. Gora jomorko zu. Olako bat, Arraine, lehatza, bixiu. Total gatxa. Baita, gero, enoben jolastu geixau. Gero lagun bat hasiala eta barriro. Pantalla bat pasateko. Arraine, lehatza, bixigua. Considère cette ascension comme un mis le bref. Un défi même de la force. Asentzinue. Bueno, lata emate hila gaiok. Vale. Ojo! Puska hoinat katxarroa da gero ez du berotzen. Tonto gara zu, Vale, gora jomarren nola edo ala. Hortik ez dakita esmauko daun. Hemen dago xakarra, gure adizkide... Epa. Vale, sendau. Hain gora juten saia gaitezen tazio. Joder! Igoera gogorra benetan. Vale, hemen deskansilloa. Eskarei! Beno, behintzat konturatu zara, edo ez, bada espada ere, ez aportu bero ematen dizuten argiak, bai. Ez kontura naiz, Ina, eske... Zea, Mateu, tentazioa. Tentazioa, Mateu. Ostia! Ostia! Vale, tonto nahi dut, beste behin ere. Vale, bero, salda bero. Vale, da bain gora jomer deutazio, ez bera, gora, hostia, ja. Vale, guazen da gaina azkar, ze ez dela hoztu ingo gea. Ai. Vale. Beta menola, tak. Eta gora segitze du. Oain hiltzen nahi naiz. Hortzen okon. Aiotza. Zeus. Bueno, dizkidok. Lekatu xamar nau, eta beste gumaten seiko du. Lagunok, gabon pasa, eskarrik asko hemen izan zaten dene. Eta YouTubeko eta Peertubeko ikusen zule ere. Agurrak. Eta jarraituko dugu beste saio baten. Guazen menu principala ikustea, oso. Gabon, zital. Gune gorra, baina lortzen duzunean, garaitezin sentituko zara. Oso ondo ba. Bai, eskerrik asko ibaioz gune hontani bideratzeatik, oso ondo torri zait. Eskerrik asko, gabon da noi. Oso ondo ba. Ea ba, zuen berrik izateitegun. Estrelitzia, itzulpenak... Eta... Hoxe, jarraituko dugu. Por cierto, zital, jungo zea, Durangoko azoka aurten. Bueno, zital da beste izateizuet, baina bakit zitalek... turnoa inoi dula izarkomen postun, eta anelkar ikusteko aukerek izaten. Nik aurten dauket, Durangoko azoka, larun bata, ustez 6 dela, mukuruko postun txanda, goizez, eta iganden kontzertua hor hautsenean, plateruenan, antzokian, amabitan disko orkezpena, kantautore disko berria orkeztukoetan, eta handik balin mazabiltzate, elkar ikusiko ote deuna, Ojo!
Trebian, bai jongo nahi, zegunetan jongo zeaz ital, baukezu ja txanda hartuta zean, izarkomen. Eskerrik asko, gabon danoi, ondo, gabon, ergi, gabon, ba, bueno, itzengo dugu, hondikan parea dazte faltaia, eta hoxe, ondo izan zea. YouTubeko eta Pertubeko zentzule aurrak, adizkideoko laster arte! Zer dio, bai, 6 larunbata 7 igandia. Ba ez dago gondirik txandarik eitzeko, kaka. Bale, ba, itzengo dugu, gehiatuko, traba bat hartzeko, ondo izan, adizkideok. Adio!